Hauteskunde orokorretan ematen den parte hartzea, udal eta foru hauteskundeetan ematen dena baino handiagoa da Euskadin. Azaroaren 20an jasotako 169ko parte hartzearen aldean, elkarrizketatutako pertsonen 186ek adierazi zuten botoa ematera joan zirela, agerian jarriz 17 puntutako abstentzioaren eskutatzea. Abstenitu direnen artean botoa ez emateko arrazoien artean hauek aipatu dituzte. Alderdi edo politikoetan konfiantza galdu izana, politikaz eta hauteskundeetaz nazkatuta egotea eta botoa ematea ala ez berdin diola pentsatzea ezertarako balio estuelako.